Gentilak euskal mitologiako izakiek dira. Kristautasunaren aurreko euskal herritar paganoak simbolizatzen dute. Euskal Herri osoan entzun dira haien kondairak. Oñatin ere, badira gentilen arrastoak. Torreauzon, garai batean, ez zegoen zubirik. Urresola edo Araotzera jaun nahi zutenek erreka zeharkatu behar zuten. Eta euri asko egiten zuenean ordea, egun batzuk itxaron behar izaten zuten ura baretu arte.